456 koronavirus kasu berri erregistratu dira ostegunean Nafarroan, aintzineko egunean baino 100 gutxiago. Tuteran zenbatu dira kasu gehienak. Eskubide Sozialetako Departamentuak 3,6 milioi bideratuko ditu aurreikusitakoa baino bat gehiago langile autonomoen alta berriei eta gazteen kontratazioari laguntzeko. Oinarrizko gizarte zerbitzuekin koordinatuta lan egingo du Osasun Departamentuak koronavirusaren aurrean zaurgarriak diren herritarrei arreta hobetzeko. Aierdi lehendakari ordeak Ergoienako udalarekin hirigintza plana idazteko aurretiazko ituna sinatu du. Lizarraga, Unanu eta Dorrako herriak biltzen dituen planean, landa ingurune bakoitzean 30 etxe bizitza eraikitzeko lur erreserba jaso da. Nafarroa etorbideak oinezkoen pasabide semaforoduna izanen du Felix Uarte plazaren aurrean, unibertsitateko kampusean oinezkoen mugikortasuna sustatzeko. Sustrai Fundazioak Javier Remirez lehendakaritzako kontseilariaren gaitasun ezak eta arduragabekeria salatu ditu, eza urtegiaren segurtasun eza aurrean hartutako jarreragatik. 50 etxeko animalia inguru adoptatuak izateko zain Iruñako udalaren animaliak hartzeko zentroan. Adoptatu nahi dutenak hoien argazkiak eta ezaugarrien deskribapenak udalaren webguneen kontsulta ditzakete. Bilabesen edukiera 50%ean izango da datozen asteetan. Aurrentzako antzerkia Barbantxo eta Txanagorritxu Mendillorriko zibiboxean larunbatean eguerdiko 12 gaztelaniaz eta arratsaldeko 6 euskeraz. Azken orduetan 456 koronavirus kasu berri erregistratu dira Nafarroan, ia aurreko egunean baino 100 gutxiago. Mugikortasun murrizketak sartu diren biharamunean datuak hobetu dira, naiz eta murrizketa hauen ondorioak nabaritzeko bederen aste pare bat beharko diren. 456 kasu positiboak antzeman dira 3.717 PCR eta antigeno frogak egin ondoren, beraz, koronavirusaren baiezkortasuna tasa une honetan 12,3 dago. Oraingoan positibo gehien Tuteran atzeman dira 31 kasurekin, jarraian Larraga 18rekin, Tutera Mendebaldea 15 kasurekin eta Kadreita eta Murtxante 14rekin. Nafarroko 17 ikastetxetako 368 ikasle konfinamenduan sartu dira azken 24 ordutan. Horiekin haur eta lehen hezkuntzako 1.813 ikasle daude isolamenduan beraien etxeetan. Ikasle guztien artean 2,82. 89 bizikidetza talde finkoetako kideak dira. Beste 94 ikasle beraien eskoletara itzuli dira konfinamendua amaitu ondoren. Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusia berretxe egin du Nafarroko Gobernuak emandako foru agindua eta besteak beste foru erkidegoan sartzea eta bertatik irtetea mugatzen du, lan edo osasun arrazoiengatik izan ezik. Eta ostalaritza eta jatetxe establezimentuak ixtea agintzen du koronavirusaren bilakaera epidemiologikoaren ondorioz. Autoan zeina errekurritu baiteke, Nafarroko Justizia Auzitegineko administrazioarekiko auzien salak ohartarazten du etorkizuneko erabakietarako neurriak Nafarroko Gobernuak aurkeztu beharko dituela aldez aurretik baimena emateko, ez geroago berresteko, hau da. Indarrean sartu aurretik planteatu beharko dira, kontrol judiziala egiteko Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak jakitera eman duenez. Nafarlansare Nafarroko Enplegu Zerbitzuak Eskubide Sozialetako Departamentuko erakundeak 950.000 euro gehiago emango ditu lan autonomoaren araubidean alta hartzen duten pertsonei eta praktiketako edo lehen enplegua lortzen duten gazteak kontratatzen dituzten enpresei laguntzeko. Horrela, 3.680.000 euro bideratuko ditu, goietatik 2.200.000 langile autonomoentzat eta 1.480.000 gazteentzat. Neurri hoiei esker, 1.255 kontratu edo alta berri, 933 ekintzaile eta 322 gazte lagunduko dira. Hasiera batean, aurreikusitako funtsak gehitu dira 2020ko urte honetan zehar enplegua sustatzeko bi lerroak erakusten ari diren bilakaera onari esker, naiz eta koronavirusa izan.
Horrela baloratu dute prentsaurrekoan Eskubide Sozialetako kontseilari Carmen Maeztuk eta zuzendari kudeatzaile den Miriam Martonek. Zehazki 2.200.000 euro jarriko dira langile autonomoen alta berrietarako, 550.000 euroko kreditua sartu ondoren. Iaz, Nafarroko Enplegu Zerbitzuak 1.931.000 euro bideratu zituen 819 altetarako, 2.000 eta 3.500 euro arteko laguntzekin. Aurten orain arte 776 lagunek egin dute eskaera, eta 1.769.000 euroko gastu eginda, beraz, urtearen amaieran baliteke iazko zenbatekoa lortzea edo gainditzea, koronabirusa egon arren eta horren ondorioz zuzkidura gehitura. Maeztu kontseilariak honela zehaztu du, diru laguntza gehienak krisiaren aurretik negozio ideia zuen jendeak eskatzen ditu. Ekintzailetzari dagokionean laguntzetara jotzen duten personen 70% beren negozioa izan nahi dutelako egiten dute eta soilik 20% daukaten aukera bakarra izateagatik. Egungoa bezalako baldintza hain kontrako eta norberaren proiektuak abian jartzearen aldeko apustua egiten duten personak egotea albiste ona da. Ekimen hoien atzean baieztatu du ilusio handia ez ezik negozio idei berritzaile ugari daude eta administrazioak hoiek bultzatu behar ditu, are gehiago une honetan gainera, horixe da deialdi hauen izpiritua. Osasun bidean Nafarroko Osasun Zerbitzuko gizarte laneko profesionalek Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuaren parte hartzearekin eta oinarrizko gizarte zerbitzuek plan orokor bat prestatu dute. Zirkuituak hobetzeko, arrisku sozialaren adierazleak antzemateko, bai koronabirusa duten personen kasuan, bai haien harreman estuetan. Behar sozialak goiz detektatzeko eta monitorizatzeaz gain persona ahulenen isolamendua bermatzeko ekintzak ezarri dira. Jose Maria Ayerdi Lurralde Antolamenduko Etxebizitzako, Paisaiako eta Proiektu Estrategikoetako bigarren lehendakari ordeak eta kontseilariak eta Emeterio Sner Ergoienako alkateak atzo goizean herriko hirigintza plana idazteko aurretiazko ituna zinpetu dute. Planean herria osatzen duten 3 eremuen erdigunean Lizarraga, Unanu eta Dorraon 30 etxebizitza eraikitzeko lekuaren erreserba jaso da. Mugikortasun batzordeak atzo goizean jakin zuen Nafarroa etorbidean egin den jarduketaren xehetasunak. Felix Uarte plazaren aurrean oinezkoen pasabide semaforoduna jarriko dute. Esku hartze hori igarobide bizigarriaren proiektuaren barruan kokatzen da. Gazteluko plaza eta Nafarroko Unibertsitateko kampusa lotzen duena eta Iruñeko udalak bultzatzen du hirian oinezkoen mugikortasuna sustatzeko. Aurrikusten da pasabide berri hori urte bukaerarako martxan egon litekeela. Oinezkoen pasabideak 20 metroko luzera eta 8 metroko zabalera izanen ditu, igarotzea eskatzeko botoia edukiko du eta oinezkoei 40 segunduko emanen dizkie ura gurutzatzeko. Botoia sakatzen ez bada semaforoa berde mantenduko da ibilgailuentzat. Halaber, gutxienez, 80 segundoko tartea bermatuko da ibilgailuentzako oinezkoak igarotzeko 2 uneren artean. Bide bat eginen da Felix Uarte plaza eta oinezkoen pasabidea lotzeko eta bestaldean pasabidea existitzen den eta metro gutxira dagoen oinezkoen pasabidearekin lotutako espaloi eremuan bukatuko da, kampusera doan errepidean sartzeko erreian. Gainera semaforo bat jarriko dute Nafarroa etorbidearen eta Eneko Aritza kalearen arteko bidegurutzeko biribilgunearen sarrera baino lehen, eta sinkronizatuta egonen da Felix Uarte plazaren aurrean dagoen oinezkoen pasabidearekin ibilgailuen zirkulazioa koordinatzeko eta biribilgunean auto-ilarak ez egoteko. Sustrai Erakuntza Fundazioak komunikabideetara bidaletako prentsa ohar batean azaltzen duenez, Javier Remírez, presidente ordea Nafarroko Gobernuko babes zibileko arduradun nagusia da, bere egitekoen artean herritarrei eta gizarte eragilei informazioa emateaz gain, Nafarroko herritarren segurtasun fisikoa zaintzea dago, baina kargua hasi zuenetik, gure erkidegoan pertsona askoren segurtasuna mehatxatzen duten arrisku eta gatazka garrantzitsuei buruzko datuak manipulatu eta gezurra esan besterik ez du egin. Esako urtegiaz eta 2008ko krisi sismikoaz ari gara. Esaten du Sustrai Erakuntzarek prentsa oharrean. Esako urtegian segurtasun falta egiaztatuta dago gutxienez duela 7 urtetik.
Ur Konfederazioak, Zangozako Udalak, Uraren Kultura Berria Fundazioak edo Nafarroko Gobernua berak egindako txostenean arabera, eskuineko hegala oreka ersian dago. Horrek esan nahi du mendi mazela eraistea eragiten duten indarrak mazelari eusten diotenen berdinak direla. 2013az geroztik gertatzen da hori, urte horretan mazela hautsi baitzen eta 2 urbanizazio hustu behar izan baitziren. Ordutik mugimendu aldakorreko egoera bat eta haustura eremu berriak sortu dira. Segurtasunerako margina faltarekin. Hori batera ezina da natura eta giza ingurunearen segurtasuna zaindu nahi duen edozein arautegiarekin. Sustrai Erakuntza Fundazioak hedabideetara bidalitako prentsa oharrean esaten du, naiz eta ebidentzia handia izan 2019ko abenduan Javier Ramirez publikoki agertu zen egoeraren larritasunaren tonu ukatzailearekin. Baina fundazioaren arabera, ez da hor amaitzen lehendakaritza berdintasun funtzio publiko eta barne sailburuaren eskumenik eza. Azken 2 hilabetetan parekorik gabeko krisi sismikoa izan dugu. 628 mugimendu sismiko eta horietatik 62 lurrikara sentituak gertatu dira. 1612tik ezagutzen den historia sismiko errelevantearena, 10% baino gehiago. Haren aparteko eragina kontuan hartuta, aztertutako denbora historikoaren 0,03an soilik gertatu baita. 4 mende pasatxo guztiz beharrezkoa da, gure erakundek Nafarroko arrisku sismikoaren aurkako babes zibileko plan berezia berrikustea eta eguneratzea. Prentsa oharrak jarraitzen du esaten Javier Ramirez lehendakaritzako kontseilariaren agerikoaren negazionismo, gaitasun ezak eta arduragabekeriak Nafarroko biztanleen segurtasuna arriskuan jartzen du. Une honetan gutxien behar duguna. Gobernuko presidente ordea da, babes zibileko eskuduntzak dituen herrizaingo sailburua, sisnaren eta herritarren segurtasunaren arduraduna eta gobernuaren bozeramaile falazia gezurrak eta manipulazioak erabiltzen dituena eraginkortasunik eza estaltzeko. Gaur egun Iruñeko udalaren animaliak hartzeko zentroko boxetan 17 txakur eta 20 katu inguru bizi dira eta kopuru horri gehitu behar zaio iaz milagrosan konfiskatuak izan ondoren toki horretan sartu zituzten katuak. Gandalf, Kiwo edo Txuli dira. Gaur egun dauden batzuen izenak, baina bataioak bata bestearen atzetik datoz, urtero zentroak 200 eta 300 txakur eta katu inguru jasotzen baititu arraza, adin eta gaitasun desberdinetakoak, bai bide publikoan, bai konfiskazioetan, etxegabetzetan eta abarretan bildutakoak. Animalia hartzeko zentroa osasun publikoko udal baliabidea da eta bere ibilbidea 1986an hasi zen. Bertan, albaitariek eta lakiolariek hiri animalien osasun onaren alde lan egiten dute segurtasun epidemiologikoaren irizpidez. Unibertsitateko errepidean dago Azpilagainako txakurrendako eremuaren parean. Hortik, zoonosiaren inguruko ikerketa eta divulgazio lan etengabe egiten dute, naiz eta hoien lanik ez ezagunenak beste batzuk izan. Animaliak hartzeko zentroak etxe animalia biltzen ditu edozein arrazoiengatik bakarrik edo baldintza txarrean daudenak. Bide publikoan naiz etxe bizitzetan. 2020an albaitariek bereziki etxe batean esku hartu zuten eta 12 katu aurkitu zituzten, zenbait tokitan izan daitezken animalien kontrako tratu txarren edo animaliak eduki baldintza desegokien gaineko salaketen ondorioz ere esku hartzen dute. Udal zerbitzuaren helburu bat da animaliek bigarren bizialdia edukitzea. Horregatik zentroak herritarrek animaliak adoptatzeko zerbitzua zabalik mantentzen du. Eta 2019az geroztik aldi baterako harrera modalitatea ere badu. Adoptatu nahi dutenek hoien argazkiak eta baita ezaugarrien deskribapenak ere udalaren webgunean kontsulta ditzakete. Aurten pandemiak eta koronavirusak ezarritako osasun neurriek utzi ez duten arren, zentroen aldian mikrotxipak dituzten maskotak identifikatzeko kanpainak eta derrigorrezko txertaketakoak egin izan dira. Zentroa zabali dago astelehenetik larunbatera, 12:30 eta 1:30 eta langileekin harremanetan jartzeko 94420 986 telefonora eta zoonosis abildua pamplona.es helbide elektronikora jo daiteke.
Koronavirusaren kutsadurari aurre egiteko ezohiko neurri berriak ezartzen dituen foru agindua indarrean ostegunean sartu ondoren, bilabesen gehienezko edukiera 50%koa izango da, baldin eta flotaren gehienezko edukierak horretarako aukera ematen badu. Gehienezko edukiera hauek ezarriko dira 18 metroko luzera duten autobus artikulatuetan, 62 eta 71 plaza bitartean, ibilgailu eredu bakoitzaren arabera. 12 metroko luzera duten autobus zurrunetan, 38 eta 43 plaza bitartean, ibilgailu eredu bakoitzaren arabera eta 10 metroko luzera duten autobus zurrunetan 35 plaza guztira. Ondorioz, gehieneko edukieraren 50%aren erreferentzia erabiliko da eta errefortzuak txertatuko dituzte linea bakoitzaren beharren arabera une jakin batzutan. Bereziki puntako ordutan goizeko 7tik 9 eta eguerdiko ordubitatik 3. Iruñerriko mankomunitateak ohar baten azaldu duenen arabera. Hala ere, mankomunitateak adierazi duenez, foru aginduaren arabera eskuragarri dagoen flota guztia zerbitzuan dagoenean bidaiariei sartzen utziko zaien, naiz eta gehienezko edukiera lortu. Autobusaren barruan jende asko biltzen den uneetan izan ezik. Une honetan flotan erabilgarri dauden ibilgailu guztiak erabiltzen ari dira. Gainera, ostegunetik aurrera, 18 errefortzu ibilgailu erabiliko dituzte puntako ordutan, azken asteetan erabiltzen ari ziren 14 ibilgailuak baino 4 gehiago. Horrez gain, mankomunitateak ostiral, larunbat eta jai bezperetako zerbitzua aurreratzea erabaki du horrela. 12 amaituko da, hau da, lanegunetako ordutegi bera aplikatuko da. Indarrean dauden ordutegiei eta maiztasunei buruzko informazio zehatza hiri-garraioaren webgunean www.infotuk.es, Tubilabesa aplikazioan eta herritarren arretarako telefonoan 948 423 222 zenbakian kontsulta daiteke. Larunbatean Mendillorriko Zibiboxan haurrentzako antzerkia Barbantxo eta Txanagorritxo, eguerdiko 12 gaztelaniaz eta arratsaldeko 6 euskera.